askotan harrapatu zuten preso, ezta? Bai, beste hori pena de muerte eta gero, hiru bider pentsatuta gozala. Gero, bezkaizek egite bazan, da Burgoskoekaz, beste bat egitean Jakob Alorreskoekaz eta bigarren takadakoek, beste bat egitean beste takada batukoekaz, osea, baina ez da egite zaten, hiru bider onzan, da bider onzan, ez da egite. Bat, teni dezen San Gipuzkoako, eta que llevan hango militarra. Pero mundu guztiz da, lo más sanguinario que había. Manzanos. Manzanos. Han beukiben. Eskeite txurie, zebere, arkondari ditu batxe bitu antzen altean. Baina markak eukezan, eskeite pitien. Torturatu behin zuten. Bueno, ez da ezkabar baiten, baina beti arkondari hon antzek. Bai, ara ekipai, etxango guztetan asko berbait, Ama gurizete ban mine soltau zeizen gehiago, ez da karaterra bizi jau esalako, eta bera etxango guztetan. Baina bai entzunutzen Manzanos haitik esaten, arek berak, zebala arek agindurik emoten tortura gehiago, are berak ositzoala, bera gehiago. Atzaskala katara, bentiei eta baina berak, ez beste batzu gehiago. Sanguinarizio bat. Sanguinarizio izan.